Reala lanera itzuli da Granadako partidaren ostean. Montanierren gizonek horrela gaur hasi dute Mallorcaren aurkako neurketa prestatzen. Gaurko lan saioan, Antoine Griezmannek sukarrarekin lan adaptatua egin du. Demidov eta Elustondok aldiz errekuperatzailearekin lan pertsonalizatua osatu dute zelaian. Lehen taldeari, Iker Hernandez gaztea batu zaie gaurkoan. Talde txuri urdina, asteko goiz guztietan egingo du lan, amaiketan. Larun batean izan ezik, lauretan izango baita entrenamendua. Ostegun eta larun bateko saioak kenduta, beste guztiak ateak irekita izango dira.